Egun on, da ongi etorri danoi. Berriz beste urte batez hemen bildu geha, Igartza jauregian, bai, Beasain idaz lehiaketaren sariak emateko. Eta, ze esango izuet, zenbat gauza ez, aste honetan ospatzeko hemen Gipuzkoan da Beasainen, ez da? Adibidez, Errenterin esate bateako, ospatu berromendue San Marko eguna, bai, eta egun oso politia izaten da, ze San Marko egunez, bai, atxapontekoak eta amapontekoak emate omen die opil bat, bai, opila ematen die beraien, hilobari edo dana dalako, eta opilak izaten du, politia izaten da, pasteltxo bat, gainean arrautza, bai, eta nik arrautza hori ikusten dutenean, beti pentsatzen da, arrautza hori da poesia bezala, ez da? Da, opilaren ginda, antxe gain gainean da, poli-politia da, denak ikiarri goratze deu, baina, gehoze pasatzea, arrautza inorrak ez du lehinorra jaten. Arrautza hartu eta plast aparte duzte deu, eta opila jan, ez da? Beti gauzaik etortza ezki burua, eta gaur, zuekin partekatu nahi nun da. Ze gehiago ospatu deu, aste honetan Gipuzkoan, mezkiazu idea, porque nire lau matek amaiak 45 urte bete ditu, eta merendola bat inen, da, ondo, ospatu genuen. Baina beste zerbait ospatu dugu, ez? Takit. Hogeita irun, apirilan 23, liburuaren eguna, ez? Eta ospakizun berezerikin altzen duten. Katalunian San Jordi eguna ospatzen dute, eta nik, urte batzuz, han bizi izan du nintzen, eta oso egun politia iruditzen egun San Jordi egunez oparitzen dute larroxa bat eta liburu bat. Eta benetan iruditzen kriston ospakizun politia, ez da? Eta liburuaren eguna ospatzeko modu oso berezia, ez? Eta nik, han Katalunian inorketzien ezer oparitzen, da ordu nire buruai oparitzen nion liburu bat egun San Jordi egunez, ez? Ze gehiago ospatu duzue aste honetan, a ber? Hemen dikantzue zer ospatu dezue? Kopa? Kopa? Ze kopa? Ze kopa? Rei, kopa rei, oixe errealaren garaipena ospatu dugu ez da, ez aldala. Nola pasaba hortaz hitzen gabe, txuri urdin maitea. Esan beharrakat, ni enaizela bereziki futbol zalea, bai? Azteko, jokatzen oso txarra nintzelako. Geldi eoteko, porterin jartzen ziaten, baina alturan de eskaxa marra eta txarra benetan. Eta ikusteko eta, ez dik gehiagi betetzen, baina errealaren garaipena, postu inau. Postu inau, garaipena baino gehiago, ez dakit, postu nau jendea pozik ikusteak, ez da? Pozik, horren beste jende pozik, jende pile bat, post kolektiboak, postu nahuela esan dezak, eta nik uste dut hori askori gertatu zaigula, ez oengo honetan. Futbola gehiagi gustatu gabe, jendea pozik ikusteagatik, pozik egotea. Eta, politia izan da jendea hor belaunaldian nastuta, dantzan, algaraka, parrandan ikustea, ez? Bai, gauza ederra da poza, eta konpartitu da denean, are gehiago, ez da? Eta errealaren garaipenak ere mandit parada, amesteko, ametxetan aritzeko, ez? Horren beste jende zerbaiten alde egoteak, zerbait ospatzen ikusteak, pentsatzen nahizu norzbait, beteko aldea noetako estadioa poesia errezitaldi baterako. Ez? Ideia balitzak. Edo jarriko ditugu Maialen Lujanbio, Ametsar Zaiuz, Alaia Martin eta kompainia autobus deskapotable batean da Donostitikan pasiatuta denak horro. Ez? Ametxetan aritu nahi zorrekin. Edo, baita ere pentsatu dut, antolatu ditzakegula ipuin kontaketa ligak. Ez? Sate baterako, imaginatu, Europako ipuin Champions League. Edo beto, igual, Euskadiko lehenengo novela kopa. Zer iruditzen? Hora haitu nahi, nik ametsak, baina neurri batean betetzen diren ametsak dira, ze, izan ere gaur, Igartza jauregia ere bete dugu, ez da? Poesia zale, bertso zale, ipuin zale eta novela zalez. Ospatu dezagun guk ere, ez? Eta animatu dezagun hau, erreala animatu dugun bezala, bai, prest? Venga,
nik uste dut eslogan bat edo behar dugula. Norbaitek ideiari badauka? Esaldiren bat edo hemen animatzeko? Ez? Ideiarik ez? Jake gaur ordenagailuarekin etorri nahi zen, iari galdetuko diot. Modan dago, ez da? Gepetori, txat gepete. Venga, a ber. Futbol giroko animo eslogan bat, 36. Beasain idazlehiaketa animatzeko. A ber, Gepeto. 36. Beasain, aurrera beti idazlea gara, garaipena gurea. Beste aukera batzuk ere bai. Hitzez borrokan Beasain aurrera 36. lehiaketan garaipena etxera. Eska xamarra, ez? Jarriko dut, a ber. Bira, nahi baduzu tonu serioagoa edo umoretsuagoa ere molda dezaket. Serioa ez. Jarriko dut, umoretsuagoa eta errima egin dezala. Beka. Toma ja. Azkarra da, gero, Gepeto. Ideiak fresko, errimak bero, Beasainen garaipena guretzat gero. Baina igual, nahi baduzu are barregarriago edo kantatzeko moduko erritmo zehatzagoarekin egin dezaket. Kantatzeko ingo dugu, ez? Baina siozkeo, hola, futbol rolloan sartuta gaudenez. Kantatzeko. Eta gaina, abesti esango diot. Ze abesti. Zue ez dizut esango. Goizean kafe, Beasain pizten, talumak martxan, ideiak sortzen. Baukagu! Hauxe da, ez da? Hauxe da? Venga, a ber. Goizean kafe, Beasain pizten, talumak martxan, ideiak sortzen. Bat, bi, lehengo igandian ikusi nizuen, talan batian. Osake gaur, gutxillo ez gehi izango, Bat, goizean kafe, Beasain pizten, talumak martxan, ideiak sortzen. Bat, bi eta hiru. Goizean kafe, Beasain pizten, talumak martxan, ideiak sortzen. Venga, a ber, bat. Benetakoa, Bat, bi eta hiru. Goizean kafe, Beasain pizten. Autobusa! Nahiko ondo, txalo ero bazuentzako. Bueno, apunte futbolistiko honen ondoren geurera, ezta? Jarrai dezagun amesten eta, Leirei hitza emango diogu, sari banaketarekin hasi aurretikan. Kaixo Iraitz, eskerrik asko. Eta eslogan politxo ondoren ongi etorri emango dizuet. Ongi etorri izan zitezte denok, sari banaketa honetara, gerturatu zeraten, ikasle, senide eta lagun guztiei bereziki. Guk ere inguruko paret eta inguru momentu batean begiratuko bagenu ez, ikusten dugu, badakigun bezala, askok dakigun bezala, igartza jauregian gaude, eta bertako hormek gure herriaren historia gordetzen dute. Baina gaurkoan zuek gazteok ekarri duzuen ilusio eta freskotasuna kontutan hartuta, gure herriko harribitxi hau ere gaztetu egin zaigu. Gaur gure sormenaren gunean gaude, 1989an sortu zen sari banaketa hau, 36 edizio dagoeneko, eta esan dezakegu, urtez urte hortxe nibela mantendu dela eta hala jarraituko duela, ezta? Askotan esaten dugu, esan ohi dugu gazteok etorkizuna zaretela, baina etorkizuna izateaz gain oraina ere bazarete. Egun, pantailaz eta benetan momentu oso azkarrez bizi gera momentu honetan, zuek gelditu egin zerate, pentsatu egin dezute, sentitu egin dezute eta sentitu dezuten horri hitzak jarri dizkiozue. Eta ez da erraza ez, paper baten aurrean, paper zuri batean
aurrean jarri eta sortzea. Ez da erraza hitzoiek jostea, ez da erraza poesia hori erritmo egokia ematea edo eta bertsoa neurri egokian asmatzea, ez? Eta hori zuek egin duzu eta benetan, bai zuek, baina baita ere sari banaketa hontan edo lehiaketa hontan parte hartu duten guztiei nire aitortza egin nahi diet idaztea bidaia delako eta askok bidai horren parte izatea erabaki duzuelako. Sari banaketa martxan jarri zanean, eskoletan D eredua loratzen ari zen, eta denak euskeraz sortzeko gozez geunden, ez da? Zuek erakutsi dezutena da, euskera ez dela ikastetxetan ematen den ikasgai bat, jolas bat ere badela, tresna bat ere badela, eta askotan mundua kontatzeko gure hizkuntza baino ederragorik ez dagoela. Beraz, euskerak denak behar gaitu, eta zentzu horretan zuek behartzaituzte, zuen istorio berriek, zuen hitz asmatuak, zuen kezkak eta zuen barreak. Zuek idazten duzuen bakoitzean gure hizkuntzari bizia eta balioa ematen diogulako. Eskertu nahi nituzkenik ere epaimaikideak, beraien lan zail eta isilagatik, hainbeste lanen artean ez delako erraza izaten aukerak eta egoki bat egitea. Eskerrak ere ikastetxetako kideei, beraien geletan sormenaren hazia ere indutelako eta senide eta gurasoei, ez? Euren aurrei irudimena uspotzen laguntzagatik. Eta nire aldetik amaitzeko esan, datorren astetik aurrea Beasaingo webgunean, beasain.eu helbidean, hemengo argazki guztiak igoko direla, baita sarituen lan guztiak ere. Eta, iraitzek lehen esan duen bezala, ez? Jarrai dezagun idazten, sortzen, irakurtzen eta batez ere amesten. Beraz, eskerrik asko denoi.